bai, azantza zorionak beste etapa bat zuretzat, 3. etapa honetan Herrio ere bakarrik irabazi duzu, errenta polita lortuta, beraz, itzulia nahiko erraz dakazun, ez da biharkoa gogorra izango da. Lehenik eta behin, guazen errepasatzea, gaurko eguna nola joan da, gogorra joan da, baina kontrolatzea lortu duzu. Zer moduz jundira azkeneko kilometroiek xoxokan gora junzarenean? Bueno, hasieratikan oso azkar jun gara eta atake asko egon dira, baina kontrolatzea lortu dugu, taldeari esker lan bikaina egin dutelako, eta gero xoxokan betikan jo dut, eta bakarrik jutea lortu dut. Bihar badakigu oso gogorra izango dela, oso zaila izango dela kontrolatzeko eta denek zure kontra egingo dutela. Baina errenta handia dakazula, ia 2 minutu, eta gainera indarrak soberan dituzula badirudila. Biharkoa nola espero duzu? Bueno, biharko etapa gogoz hartuko dut. Egia da denbora asko daukadala generalean, baina oraindikan asko geratzen da, eta oraindik ez da bukatu. Sortean biharko eta zoriketan gaurko batik. Eskerrik asko.